normalean urtero egiten dugu bueltatxo bat, ba, liburu bat edo beste erosi, eta aspaldiko launak ezagut etorri ikustea, eta bueno, ba, hemen bat pozik gelditzen da holako giroa ikusita, hau da Euskal Herriaren nolai esateko, ba, arima eta gorputza eta dana. Orduan, ba, poza ematen du honea etortzeak, naiz eta urten behin izan. Bai, behin horietan etorri dira. Eta ze planakin etortzen zarete? Gero, bazkari egiten dizute, gero parra edo? Ez, atxaldez etorri gira eta behitzea. Bueno, indala bi urte etorri nintzen lehenengo aldiz, eta aurrek urtean betorri nintzen, eta arteme bai, bai. Bueno, aurrek urtean egun osorako etorri nintzen, baina ez aurte makarrik atzalde pasa, eta gero etxera bueltan. Oso, ondo, horren formal gero. Bai, bai. Urtero ez, baina noizean behin, bai, aldiro. Eta ze planekin etortzen zarete, faskari egiten zute, edo? Egun pasa, ba. Bai, egun pasa. La tierra del euskera y las islas británicas. Euskal Herriaren historia. Oso ondo, bazkerrik asko, eh? Vale. Pasa, eh? Egurra takitxoko CD-a, eta eskakiteniko baita, hoi da. Normalki liburu honetan ez dituzun eskaintzak, eko sarbiteletze bereziak, txikiak, edo bestelako liburuan ituztenak. Bereziki. Zuzen erosi dut? Ba, erosi dut, erosi dut. Galdeta dituzte erosi dutun jo? Ba, ahi, bueno, erosi ditut, ba, gauza txikiak erosi ditut, eh? Sala, gauza ezagunik ez, baina bai ez. Gitarra jotzeko liburu bat, gitarrako zeakin, eta bestela txirritari buruzko bat, eta, bueno, lako gauza.